Sako gutza ez da zutik egoten, eta behartzuari ere ez aio kerreko samatik ezer joaten. Apal, baina zurikeriari gabe itzegin nion soldadu buruari. Eguerdi partean, lehotza aurrean ibili izan aitortu nion. Ibai ondoko gorpuaren berri ematera joan intzaiela, baina ez zidatela jaramonik egin. Seetazun guztiz kontatu nion Ibai ondokoa, eta zeetasun osoz lehotzatariko soldaduek egindako harrera. Soldaduei dezio izan dako arkakuso, sorri eta akainena nire baitarako gorde nuen ordea, eta adeitzu amaitu nuen jarduna. Ala da, ala da, neunaiz gaur goizean itzu gura, eta airearen uzaina aztertu nuen, neure kautan esanez, kiratzaren gatik, astar batek egindako umea dela esango nikek, egia baita baronet zure soldadu gehienek bezala, soldadu buru oso keru berezia zuela. Mandoen pixaren eta galtza garbitu gabeen kiratzaz oretua eta trinkotua. Kiratzari buruzko nire burutazioark lazaitu eta dardarazio guztiek alde egin zidaten bat batean. Batistoberak badu bere bizarrak miaskatzeko hainbat eskubide. Bitartean beste soldadu batzuen hotz eta biraoak entzuten ituen ireatzean ez zuten hitz egiten gora eta lasai mintzoa ilun eta apetik baizik ibaiaren hartzetan hariko ziren zorkez zares eta salabardoez gorpuak lehorreratu eta gurdietara jasotze eta presas jokatzeaz gain sekretua ere gorde beharra zeukaten antza Belarrietara heltzen zitzaizkidan hotz, agindu eta izketaldi urrien laguntzaz osatu alizan nuen nik atzean gertatzen ari zenaren irudia.